Arratzaldeon, ordu edeu, eta bigarrengo hitzaldire gatoz. Askoetiko zazpideun urte, badakezute Karta Puebla dokumento horren horitzapena daukagu. Lehengoan euki gendun hemen Antxoka eta baita hemen zen gendun Sonia San Jose. Sonia San Jose oso gaztea zela, bekaria hau ez dakit nola zebien, aurkikuntzan parte hartu zuen behintzen mundu dine. Gaur dator Mertxe Urteaga. Nik Mertxe ezautzen dut, igual oain dela 40 urte urtiken. Historia ikasten hasi eta beak ja eskabazioak ematen zituen, Oiartzunen eta Artiturrin orku bilinan goian, Beloagan, eta ni kriban ipinen ditu eben. Aurkitzen, momentu hortan, pieza txiki ziela eta laskas de... Zuarrianak. Eta egon guztiz eta lekete pego, gauze txiki zen bilean ibiltzen itzen. Eta ordu pasata, ordu etorri, eta antxin, eskiten. Zer da, egun batin, hain itzu, ologotzeko anfora baten zati handi bat. Eta, etzin eman bihotzeko gara ikusi nuen, gauze txikiaren bile eta anfora baten zati handi bat, hau dana lerre intzeben, zetik apropos kubun sartu zieben anfora baten pusketie. Eta gero, intimidadeko personal arrazoiak euskago, bera naia nirekin egontzan, gau hantan, joan nintzaigun, hile nintzen. Hemen zazpi urtekin, akordatzen baneiz. Eta, handik aurrea, Mertxe, guretzako beti izan da, ardaz bat, arkeologian, nik usten dut Euskal Herrian une honetan, pertsona ospetsuenetakoa dela, rekonozimentu guztia dauzka. Arkeolan taldea sortu zuen, eta, San Martinen, esanen berda, San Martinen gertauzana oso kuriosu izan zen. Ni bi epoka auke ditutu daletxin, garezan, Juan Bagaztiek, Juan Bautista Gaztiek. Ordunen itun nagin banituzkeoen kartzelan nagoen. Eta urte oso txarra ziren, 1983 eta 1983 eta 14, krisi bildulgarri zezauen. Eta udaletxik langile, 5 langile hartu zentzitu, danai, kopuru bat, pintxatzeko barandilek, eta orduan, inkluso, semaforo dozko egin zen, oinez dauzkeunak, eskerrak, eta hoxe pintxatzeko, eta bar da. Eta gero, hartu bai, baina egualde txarra etxezunen ze. Eta Ramon Unanu ezan alkate eta Juan ez aldoko ekide izoz, eurixeiti honien da. Eta, eta, bai, San Martinen ikusteat, hor utzi dauden etxe horietan, elize bat bada hola, eta bai, ipintzatze baietz. Ez seguridadeko papelik, ez argazkik, ez proiektoik, ez ezerrez, junitzen nigara, enan itun bezala, beste danan bezala, eta gotatzea, abertze hartetzezin. Eta poliki dan hartetzen hasi izan, dan hartetzen, eta dan oso arauten. Eta zein bertzanan, darrepete bombio, hemen zehose arkeologiko hon laikek. Eta Mertxeekin kontakta honun, Mertxe, hemen danak aizatzen, hemen prozesio bat erten hindu, elizeo bat, hemen erten hindu, eta hemen zehozein berdeu, eta ezke hemen aizatzen ezaten, soziedade bat, eta kaitoren martxan zagoen orduntzion da, telebistantzako gune bat, eta behin berko ze astarna dauden hemen. Eta, Mertxe Kortan Imperia zoza, akoratzaltzea, ze izen dotore gaina. Engendun arkeologia, zerrekin, geofiziko, eta radarrakin, eta gaina,
zein eukiko aholkulari, eta aldemeneku motxa dila, gu ez ginen motx geldiu. Londreseko museue, akordatzen? Londreseko museue. Bueno, Londreseko museo guketazia, eta gure mertxeantzen buru belarri aizan da. Egun baten otzen zindu, joan dana lagata etorri. Eta zer data, aina arkutu ziren, urruna hoxek, ontzi hoxek, zakin errautzekin eta bar. Eta, bueno, izan zen, asko direko, notizibili bat, unondi izan zen bezala, honek beste garai bat ematen digulako ulertzeko modue. Ulertzeko modue, o galdera asko egiteko modue gure buruei. Eta, bueno, hemen daukegu, mertxe, 25 urte geruago, aurkikuntza entzuena, bere taldiekin, eta, bueno, ni 25 urte baita ere asko zezarro, baina, bueno, ilusizio berdinekin, orduan askoitia 675 ospatzen gendun, oin askoitia 700. Bueno, ongi etorri, dudari zute galdetu lasai behari, eta beste gauzeirik ez dago, esateko, diputazioan dago, arkeologiko lanak egin ditu, profesionalki gauza asko idatzi ditu, eta, bueno, sartu Googleen Mertxe Urteaga eta ikusiko dezute zein den. Eskerrik asko eta zurea da hitza. Eskerrik asko, Juanba. Pixka usten badiogu mikrofonoa, jarraituko dudena kontatzen eta ni eseriko naiz hor zuen aldean eta kitxo. Ez du kontatu, justo honik nire ikasketa bukatu ondoren, berak aipatu zian, badago Azkoitin, ermita bat nahiko interesante, eta uste dut, 83 edo 4 zela, nik kotxe zatar bat naukan, eta horrekin etorri ginen, eta horri bili ginen, bueltaka eta bueltaka. Eta, bueno, hor gelditzu zen San Martin, Iraurgiko San Martin horren aztarnategia, izan zen egun bateko ametsa, baina gero pixkanaka 10 urte pasa ondoren, hasi ginen benetan gauzak egiten. Eta nire hitzaldi honetan joango nahi sustartzen, alde batetik hor egindako aurkiketa bereziak, eta baita ere ermitaren eraldatzea nola joan den. Egindako lan arkeologikoa ez da ulertzen testu inguru hori gabe. Bere momentuan planteatu zen, eraikin horri berriro bere kristau itxura ematea, eta horrekin batera egin ziren lan arkeologikoak. Eta joango zeate ikusten irudi batzuk agian ahaztuta dituzue, baina ikusteko oso aproposak dira. Badago modurik hau pasatzeko ala? Bueno, hau da gaur egungo irudia, San Martin ermitaren irudia, bere dorre horrekin, Azpeitiatik etortzen garenean, hor erdian gelditzen da, faro bat bezala. Baina asko aldatu da azkeneko 30 urte hauetan. Eta joango gea ikusten nola zen, orain dela 41 urte, 30 urte, eta zer egin den lehen aipatu duten itxura hori jasotzeko. Zein da ermita horren historikoki giltza nagusia. Justo Azkoitia sortu zenean, hiri bildu moduan, hiri bilduen testuingurua ere edo eredua agian momentu batean ala bestean posible izango dugu eztabaidatzea. Baina Kastilako erregeak eskubide batzuk eman zituen hiri bildu hori osatzeko. Hiri bildua izateak esan nahi du araudi propio zituen hiri bat izan zela, edo izango zela. Eta eskubide horiek jasotzen zuen eskutitza foru izena edo karta puebla izena zuen. Kasu honetan, erregeak, Kastilako erregeak, bertako biztanlei, ze hiribildua sortu baino lehen, Arana zen eredu edo erakunde administratiboa, eta Iraurgiko Aran horretan sortu zen Azpeitia eta Azkoitia.
Orduan banatu egin zen Arana eta bi erakunde berri sortu ziren. Azkoitia sortu zenean, eta ni hor beti Garmendia eta Miranda eta izen horiekin nahastu egiten naiz, baina erregeak oso aipamen polita egiten du, esaten duenean, zuei, iraurgiko biztanleei, hiribildu bat sortzeko horrelako eskubideak eta horrelako opariak egiten dizkizuet, eta hoien artean gorriz aipatutakoa. Potrosi, tengo por bien de les dar, zuei, un mortuero, 15 zenbaki hori sartu eginda hor, horrek esan nahi du lerroa aldatzen dela, transkripzioaren lerroa aldatzen dela, un mortuero que yo he en Beidakar, edo Beidazar. Ez? Eta orduan, Beidazar izeneko mortuero. Eta mortuero zer da? Bueno, hor dago, ondasun hori, toponimo bat ere bai, eta horrez da gelditzen, ze momentu batean, eta hori Juan Bautistak lortu zuen, beste dokumentu batean, 16. mendekoa uste dut, hor asaltzen da San Martín de Beidazar. Eta orduan, iraurgiko San Martín, Beidazar, puntu horretan, badirudi zegoelaia Karta Puebla eman zen momentuan. Eta lehendabiziko hiribildua sortu zen horren inguruan. Gero, ez ziren oso konformeko kapenarekin eta eskatu zuten toki saldatzea. Eta ja, jetxi ziren bera eta gaur egungo Azkoitiko Alde Zaharra da haren ondorioa. Baina, lehendabiziko hiribildua sortu zen tontor horren inguruan eta hortarako erregeak eman zuen eremu bat, eta eremu horren izena zen mortuero, eriotzarekin lotuta dagoen izen bada, de Beidazar. Beidakar idatzita dago, baina zedilarekin, orduan Beidazar, edo Beidazar. Bueno, hori izan zen lehendabiziko abia puntua. Azkoitian badugu hiribildua sortu baino lehen, erdiaroko aztarnategia izan daiteken toki bat. Bueno, eta zuek denboraren lerro bat izateko, gero hemen azalduko diren datuak ondo kokatzeko, prestatu dut horrelako gauza simple bat. 0 urtea, orain dela 2023 urte, Erroman Augusto izeneko enperadorea agintaria zen. Eta oso ospetsua. Octavio, Cesarren, azkenean seme bezala izendatu zuten, Augusto, orain dela 2023 urte, Erroman Augusto izeneko enperadore bat zegoen. Gero jarri dut 100. urtea, eta erreferentzi bezala, Trajano jarri dut, Trajanoak zutabe nagusi hori egin zuen, eta zutabe horretan agertzen da, Dacia gaur egungo Errumania menperatu zuenean, hainbeste guda horren inguruko irudi batzuk, buelta ematen, kontatzen du historia osoa. Gero, jarri dut beste erreferentzi puntu bat, Konstantino, beste enperadore bat. Konstantino izan zen, kristautasuna onartu zuen lehendabiziko enperadorea. Eta gero jarri dut beste bat, eta ia 4. mendearen bukaeran Teodosio. Izan zen beste enperadore, eta enperadore horrek egin zuena izan zen, mendeetako panteoia bertan bera utzi, eta kristau erlijioa, estatuaren erlijioa bihurtu. Eta, oso ondorio potente ekarri zuen erabaki horrek. Dena den, handi gutxira, mende bat pasa ondoren, mendebaldeko erromatar imperioa desagertzen da, eta justo bisigotuek lortu zuten Akitaniako
eremua beraiek zaintzeko, eta hori ere beste historia honetan oso importantea da, eta, bueno, baina Akitanian, osea, gure mugatik iparraldera. Gero Franco beste barbaroen leinu bat, finkatu zen Frantzian, eta bisigotuak Toledo aldera jetzi ziren, eta hor bere erresumaren hiri nagusia sortu zuten. Eta hurrengo puntua da, musulmandarrak noiz etorri ziren, 8. mendearen hasiera, eta honeaino iritsi ziren, eta Iruñean gotorleku bat ere jarri zuten, eta, bueno, han egon zen ordezkari bat, eta horiek beste historia batzuk dira. Baina, justo, San Martin, Irorriko San Martinen agertutako errauts ontzi horiek kokatzen dira lerro horren bukaeran. Bueno, bizka bat erreferentziak izateko, ze ez da erresa izaten gero horrelako aipamenak eta azalpenak bere tokian kokatzea. Bueno, orduan, joango gea, pixkat, irudi berri hau noiz sortu zen azaltzen, eta, bueno, hau da, hobeto horrela, ez? Irudi hori jartzen badut, alde handia dago, hasierako irudiarekin. Hau da, 80. urtekoa, 11, 12, 13, hortxe, ez? Eta nabarmena da, kasu honetan, alde honetan, horko terraza lauak. Hori esan zen lehendabiziko gakoa. Kristau itxura berreskuratzeko, zer egin alde horrekin zen. Ez zuen, ez? Itxurarik eta orduan, bueno, lehen ikusitako planuetan agertzen dira. Horra behan, oinplantan, terraza, eta nola teilatua ez zuen terraza horiek babesten. Bueno, hor egin zena izan zen, hor ikusten duzu ez, terraza alde batera eta agerian, teilaturik gabe, ez? Hemen duzu. Bai, hor egon ziren, bai, egon ginenean lehendabiziko aldiz, udal langileen etxe bizitzak zeuden hor barruan. Merixu alde batia eta barrandero terraza horren zen, barrandero bizitzen. Bueno, ikusten duzu zein izan zen irtenbidea. Teilatua lusatzea. Lusatzea eta terraza horiek azpian jasotzea, eta erabat itxura hori aldatu egin zen. Bakarrik teilatuaren luzapenarekin. Eta, bueno, hemendik, honea. Eta justo prozesu horretan hasi ginen lanean. Nola, bera kontatu du, ez? 25 langile eta zer egin, ez? Han sartu ziren, termitak bezala, pin-pan, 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 dena ustu, eta hala, baduzuia hau dena garbituta, hasi lanean. Hasi lanean, baina nundik hasiko gea. Eta orduan, hor ere aintzindariak esan ginen, ze gauza bada lurra mugitzea eta ikustea zer dagoen azpian, eta beste gauza bada lurra mugitu gabe saiatu azpian zer dagoen jakiten, baina lurra mugitu gabe. Eta hor egin genuena izan zen, hor ikusten da, geofisika. Hor ikusten da, nola ari da sartzen elektrodoak lurrean, eta kableak ere bai. Orain jarriko duten argazkia ere da arkeologikoa.
Egira ze ordenagailua, portatila. Garai hartako, lehendabiziko haietako portatil bat, baina horrelako behar zen, ze bestela ezin zen. Eta hor, bateriak eta kolpeak, indar kolpeak bidatzeko aparagailua. Orduan, elektrodoen bidez, korrente bat bidatzen zen, eta zeo zer erdian egonda, neurketa aldatzen zen. Eta horri esker, lortu genuen, planta oso horren oinarrizko informazioa. Argazki batzuk, garai hartako argazkiak, eta erabaki genuen, geofizikak emandako emaitzen arabera, zundaketa luze bat egitea, eta hor ikusten dira, bi aldeetan, eta geofizikak adierazitako puntuetan, hortxe bertan, zulo ikaragarri bat, eta beste aldean ere bai. Eta zer izan zen, zulo haundi hori, hori ikusten da, zutabearen azpian. Kanpai bat egiteko labea. Eta hor ikusten den erdi borobil hori da, kanpaia egin zen momentuan, moldeak utzitako aztarna. Eta bueno, hor hasi ginen, kanpaiarekin. Bueno, eta beste argazkian ikusi duzue hilobi bat, harrian landuta, eta hori ere gerosiago beste zulo bat dauka egina ondoren, eta estratigrafikoki informazioa ematen zuen. Horrekin ja hasi ginen dena induzten. Uste dut jarrietela urtea, baina izan zen hori 83an, eta induzketa osoa 84 eta hurrengo urteetan. Orduan, induztu zen dena atariko gunetxo bat ezik, ze behar genuen gauzak ateratzeko eta gure lana egiteko. Eta, azaldu ziren, hori ikusten duzue, pertsona baten ezurrak, beste aldean, eta agertu zen tontorra, baina erabat moztuta eta laututa. Eta, horrekin, datu nahiko desente. Edozein galdera egin nahi baduzue lasai, hau ez da izan behar monologo bat, eta zeo zer pentsatzen baduzue argitu behar dela, lasai esan, Orain arte, barrenderoarena, eta... Barrenderoaren lehenu ere bai, Mila txokondanekokin, Axerka. Eta zizena zuena han bertan bizitzen emakumea? Maria Mendizabal Arzuaga, Matxopio. Baina oso baino lehenua, Mila txokondanekokin ezkondute da, eta gero barrenderoek, karberixuek, eta gero beste hauek. Baina aurretiken hor izan zen tuberkulosun... Terraza horiek hortarako ziren, ez? Haizea eta eguzkia hartzeko horregatik egin ziren terraza horiek. Ze ermitari utzi zion izatea, 19. mendearen bukaera. Frantsesak etorri zirenean, hor sartu ziren, eta ondatu egin zuten dena, eta hor gelditu zen ondatuta, eta hurrengoa izan zen sanatorio bat. Sanatorioa prestatzea barruan. Eta sanatorioaren itxura zen, lehen ikusi duguna, terrazak hortarako egin ziren. Justo, itxura horren aldaketaren prozedura barruan, induzketak eta azterketa arkeologikoak egin ziren. Eta lehendabizikoa izan zen, geofizika proiektu bat garatzea, geofizikak emandako datuekin egin zen zundaketa bat, ikusi zen geofizikak nahiko informazio ona eman zuela, eta horrekin azkenean induztu zen barruko guztia. Eta barruko guzti hori induztu zenean,
hasi ziren, komentatu dut ez, tontorra zegoen moztuta, oso arkaitze ez da oso gogorra, orduan ondo lantzen da, eta gero eraikinak hartzen du tontor horren oinplanta baino gehiago. Eta izkinetan betelana zegoen. Horma berrien eta tontorraren arkaitzaren tartean betelana zegoen dena maila batean uzteko. Eta betelan horren azpian hasi ziren beste aztarna motak azaltzen. Hor ikusten duzue, zulotxo borobil bat, eta, harri hauek ere nahiko bereziak, ikusten da dena nola dagoen landuta, bertako harria, eta justo toki batzuetan ikusten duzue ontzi baten azpia. Dago gasa txuriekin sendotuta, ze egoera etzen oso ona, eta orduan ateratzeko gogortu egin zen dena, eta horrelaia lortu zen ateratzea. Eta, hor ikusten duzue, ateratzeko prozesua nola izan zen, bezintzen hartuta eta atera, orduan gasa batzuekin dena gogortu, eta orduan posible izan zen ateratzea. Eta ikusten duzue zer dagoen barruan. Barruan daude hezur, erreta. Hasiera batean pentsatu genuen, ze logikoa den moduan, errauts ontziak Gipuzkoan agertu dira beste toki batean, Irungo Santa Elena ermitan, eta erromatar garaikoak, bere testuinguru normala da erromatar garaia. Horrelako ontziak, errautsez beteta, eta horrelako toki emblematikoetan lurperatuta. Irungo Santa Elena ermitan, 100 piko errautsontziak azaldu ziren, industu egin zen dena, eta 2. mendea, 3. mendea eta 4. mendea arte iraundu zuen hango kanposantoak. Hemen ere, azaldu ziren 8 bat horrelako ontziak, denak inguruan, izkinetan, aipatutako zuloetan, eta momentuz, pentsatu zen erromatar garaiko errauts ontziak zirela. Industu egin zen, hor ikusten duzue, ontzia, aterata, bulegora eraman da, pixkanaka, dena industu. Hor ikusten duzue barruan zertzegoen, horietako batean. Hau da besta bat atera baino lehen, eta hau da aterata eta industuta. Eta hor ikusten dira, bertan zeuden hezur kiskalduta zatiak. Eta kasu honetan bakarrik gorde zen azpiko partea, ze bestea lanak egin zirenean aurretik eraman zituzten konturatu gabe. Asuntoa da, eta hau da ederrena eta itxura da, erromatar garaiko ontzi baten itxura, benetan horrelakoak dira. Baina, zer egintzena izan zen, datatu. Hezur kiskalduta artean, ikatz pinportak zeuden, eta posible da ikatzaren bidez datazio bat lortzea. Eta hezurrekin ere bai. Lehendabiziko datazioa egin zen ikatzarekin, eta sorpresa. Eman zuen, 7. 8. mendea. Kristo ondorengo 7. eta 8. mendea. Hori musulmandarrak etorri zirenean.
kristau erlijioa, ia, 4. mendetik, Erromako estatuak onartuta. Bueno, baina, salbuespen izugarri bat izan zen datazio hori iritsi zenean. 2. bat egin zen, bada ezpada, datazio bera. Bueno, ez dira erromatar garaikoak. Eta erromatar garaikoak ez badira, eta 7. mendean edo 8. mendean jarraitzen badute gorputzak erretzen eta ez lurperatzen, horrek zer esan nahi du. Gentiliak direla, ez direla kristauak. Ze, justo momentu horretan, lurperatzen ez zuena, arrisku handian jartzen zuen bere burua. Ikusiko ditugu, ze nolako aginduak ematen ziren salbuespen horien kontra. Baina, ez ziren erromatar garaikoak, beranduxeagokoak ziren, eta gentiliak. Jarraituko dugu. Claro, hori jakinda, ikusten duzu ze burnizko pieza hori oso txikia da, 5 zentimetro, eta hori bai, bere punta hori jatorrizko tresna horrek zuzena zuen, baina zegoen hondatuta. Eta besta bat, berdin-berdina, hondatuta, nahita segurazki. Eta horrekin batera, lanza punta bat. Hauek bai direla, justo garai horretako tresnak. Hilobietan agertzen diren objektuak. Adibidez, horre, Araban, Aldaieta, nekropolia, ez dakite frankoa den edo, baina garai horretako, eta denak dira gorputzak, eta horrelako tresnak agertzen dira. Orduan, bat egiten dute datazioak ematen duten kronologiarekin. Orduan, hori borobiltzen joan zen, eta ez dago horren kontra esaterik. Datazioa, 7. 8. mendekoa, eta errauz ontziak. San Martin ermita horretan ez ziren bakarrik kanpaiaren aztarnak, errausontziak, baita ere ume jaio berrien aztarnak. Gero Juan Bautista kontatuko digu zertzen hori, ze berak topatu zuen dokumento bat, dokumento bitxi bat, sorginen inguruan eta nola pozima bat egiteko joan ziren umeen ezurren bila eta harrapatu zituzten, eta hori Juan Bautistaren gaia da. Baina hori ere han horrelakoak agertzen dira. Oso, jaio berrien ezurrak, eta badirudi toki hori aproposa zen hortarako. Eta aukeratuta zegoen hortarako. Jaio berriak edo bataiatu gabekoak? Bataiatu gabeko umeak lurperatzen ziren Iraurgiko San Martin ermitan. Eta agertu ziren arrastoek. 1729 dokumentuan. Bai, hori, 18. mendearen hasieran, amodiozko zertzen, nahi zuen helburua. Hautzek egiteko. Kontatu ze da. Hau zen dokumentu bat, esan emalet, udaletxin zago kaja fuerte bat. Eta inoketzak izan kaja fuerteare nola irikitze zen. Eta irikingo da nola irikiko bat, alo fazil ezatean. Akordatzen Jesus, Josin Mari Kurutzia ekarri gendun, eta Josin Mari Kurutziak, lapurre bezala, barruntzea zalduko tezan. Dehan agertu ziren, artxiboko dokumento batzu, balore asko mandakuko,
guztiozatik izkutautekuk eta bar. Bat agertu zen parrokiko planuek, akordatzen ez, hansek orduan Ministerio de Kulturak restaurau zituen eta Finlandiako ez dakit nun esposizion dedan egon ziren. Eta beste dokumento bat, ikutzen haustu itezan. Eta esaten, hau, gogoa hundixe baino, hau etzio letzeik, porque hau ni letzen bat niretzako bakarrik izango. Eta ordune, kontaktau gendun restauradore batekin, eta esan ginen, hamen zehoze berezi joangoa, eta zehoze brujeria gainin ikustezan. Eta, bazauken horrez zehoze dakargarritasune. Eta, efectivamente, restauratzen hasi die, eta, zan, zorginkei baten historize. Eta, bueno, ubi kontatzeko pixke bitugarri zamarra da, zan, umik bataiatzek haiek zienak enterratzen zituen San Martinen eta bere ingurun zeuden intxurren arbola ingurutan da antzen ingurun. Eta orduan, pertsona batek, gaina izendanak hartitu, gezurmen ditizatoztenak, nola du, askoitire zartute, irinfabrik izan urrungo bazarrixe, oin berrizin da ona. Olotzako bazareko etxeko handirik eskauzixola beste bati, unmiei juteko ara eta jasotzekoan otezin ezurrek eta kio goiko pixoko egur bikertetik nola ikustezaren andrare ezurrek eta eguzten da kio matxakaute hautze itien eta kuriosu da gaina ezatezun eta erderaz da dokumentue, iolien a pimienta de Portugal da, esaten garai hortan espezizen nola ibiltzen, guk oin pimienta, ontzen ikusi ditugu gauze hoxe, pimienta eta izen espezio hoxe guk batzu zi eta tipuli beti ibiltzen dugu. Eta zer da, pimienta de Portugal esaten. Eta gaina esan etxeu, emakume bati mantzixola, Zubizarra eta apellido dune, goiko kalin bizizana, eta dana, zertako eta sopatan botatzeko, borondatien jabeiteko, han maixen zauden borondatien jabeiteko eta bat. Eta gero, Maria Zubizarra eta hori, hondik haren familize, nola di hauek. Bere gaitzizenak azaltzea eta esateu, haren alaba bildurtu intzala, amazikien eizea hor zeata eta borondatiekin jabetzeko zeata, olako gauzik izizuzan da gaina konteixo zua bari zein dezun eta derrepende montauzan historize eta bi emakume hauek inkizizioen aurrean mantzituen. Eta inkizizioen aurrean eta bialdu zituen Zamiedeko ermiti badao Markineako bidin, Bizkaiz eta Gipuzkoan muga iteun toki zen, eta ara biatu zituen Gipuzkotik kanpoa, urtetan ez etortzeko eta bar. Beste agertu itea urte batzutea eta bar, baina oso ipuin kuriosu da, gainea da, 1700 egune da, San Silvestre egune gaina, badauke fetxa horrek ez zehose. Dago askoitu ideko badaukek bere grazizi garai hortan pertsona ospetsuenetako bat jaixotzea argixen denborakue Xabier Munibe. Eta Xabier Munibe jaixozan urtien, askoitu zen holako beltz bat izen zan ez, eta kuriosu da. Hori da, eta han aurkitu zinin, dokumento honen, orduntzen aurkitute zegoen dokumentoa eta honekin bat eitezula, hori izin zen. Jaio berrien umeen ezurrak agertu ziren, hor posible duzue ikustea. Ezur hori datatu daude garaiteko dizen, bai, txiki hauek. Ez, hauek ez ziren datatu. Arkeologiak ere badu beste modu bat gauzak datatzeko. Eta da, estratigrafiaren bidez. Orduan, geruza bat beste baten gainean balin badago, goikoa da bestea baino berriago. Orduan, guk egin genuena izan zen dena induztu, eta geruza guztiak ondo zenbatu eta erregistratu. Orduan, ikusten zen,
nahiko geruza nahiko berri baten barruan zeudela hezur hauek. Eta etzen datatu, ze garbi ikusten zen, ez zela garai berakoa. Gauze bat esan behar dizut. Dana etzan nien dauztu. Dana etzan nien. Eta ondo gaina, danok gaukin geldi ginen. Beste zati hori, beste hori, zuk esan zen duen, ez. Testigantza utzi behar da. Guko indakigon baino geixo jakingo be, urrungo generazizuk. Eta han geldiu zen, zati desentie, industo gabe. Eta hori testigantza hor dago, Ameriken urte batzutare, dana ustutela batzea bazanare, etzan gehiago testigantzarik geroko generazioetako eta bestike eiteko. Bai, horrela, bai. Aprobetxatu genuen, pasilloak lehen ikusi dugu dena industuta, zati batezik eta zati hori gelditu zen lekuko bezala. Bueno, hori dena, jasota, eraikina erabat berrituta, eta esaten dute, baina hemen, honekin zer egin. Eta orduan, hasi zen hurrengo fasea. Eta fase horretan, eraikin horrek zituen eremuak bereiztu ziren, terraza aldera eta barruko aldera. Eta hor ere ez dakit nola egin zuen Juan Baudistak, baina... Munibetaldekin. Bai, munibetaldekin, baina tita batean ez dakit zer, eta hasi ziren zorua botatzen, hor ikusten duzue, tita batean, gure aldetik gure lanak egiten, kanpai moldeura ezintzen han utzi, igo egin behar zen, eta orduan hor ikusten duzue moldea ateratzen, eta moldea da, moldearen erreplika da gaur egun ikusten dena, ze ezintzen bestela gauza ikusi, hor duzue, eta erreplika da, egina eskala bat, eta oso ondo errepikatuta. Hori alde batetik, eta Eliza batek izan behar du bere aldarea, aldarea, eta zer erakutsi? Erakutsiko dugu kanpaia egiteko zuloa, erakutsiko dugu hilobiak, hori dena joan zen aukeratzen, proiektua egiten, korua ere, Eliza batek korua behar du, orduan hori ere jarri zen. Eta hori ikusten duzue? Horri izan berden gauze kuriosue, zeatik. Lehenengo udaletxeko presupuestua, proiektu honetan inoketzun zinizte, pilu lortu gendulako, 650.000 pesetas. Eta hori zetezan urtero hiru lau urtin 650.000. Diko diputa esuk, kontxutara akordakoa. Diko diputa esuk zehoze gehiago martezion, horrekin, etxe dute zuek asko kobratzen garaiantan, ez da gehien baino ordu nezer, ez da munibeke, eta garai hortan, oin zurt badago etxearen bota zen, eta egurrek ehar batzuk hartzen zeben da zen, hau peni da egurre hauek eta zein berda, jazta, San Martingo korureko, frantzak errezebena, Panadeiko etxeko egurrekin, eta kontratistien murua, ondik akordauten ez gizonare ze jator, danak hartu, danak eman zituen San Martinia. Panadeiko etxeko egurrekin entzan korue. Baina, karo, barandile falta, barandile ze, azpetire junde egun baten ikustik jo. Altunako etxie, botatako berri zintzeben, altunaneko etxie, hane bietzaz hartu non, arkeologo zintzen, da hane gauzek hartzen zeben. Eta, pentsen egun baten, junde, barandile, lurrin ikusten egin, hartuko etxea, pare bat, eta... Zer da, langile bat asko jarra ikusi non dezan egin, hola eta hola, barandile, nahiko nik ipe, hola eta hola koru itxeko, lasai, nik hartuko ja da. Hau, konfesabli da, hainbeste urte pasatu. Zer da, barandile bat hartu behar, esan zuen, gainean nahiak lehenengo pisoko, hoxe dituko ona biharrego gestituk eta efektibamente feratzen bat etxean tan batzuk daude,
oso autentik eta beste pixkei dugu, eta hartutik barandi hori karri zuen, eta ez bakarrik hori hartzeko pusketi eta dona, perfecto, meritzutan lazi eben, atxu, asko digo, meritzutan ganeontzan, eta hartute, nize inun, itzetea profesionalea orduntzen zauen, de módulo de la madera, esan ez, de peio, alkati zentzana, zauen módulo de la maderako buru, dezaren peio, errezu dana gaztik eta dana parte hartzi San Martingo historiotan. Horra bil, egurreko lanakin de, eta ordozkek zeak etxeko tornuk eta barda. Zizte jo, gaztik etxe mabe, San Martingo koru eta, mundiala joan ba, venga. Hartu, meritzutatik peiona eman egurroizek, eta rast, barandi danolako gehin, hori askoitiko gaztik modulo egurreko gehintzen. Hori da, koruko historize. Barkago, baina emozionau jenaiz hori ikusitzen, porque pasatzen kauze kuriosuek die. Bai, eske oso, dena izan zen oso berezia, ze, bueno, hasi ziren, hori dena botatzen, urrengoa izan zen geofisika egitea. Geofisikak emandako datuekin hasi zen indusketa. Indusketa emaitzak izan zituen, gero indusketa zabaldu egin zen. Azaldu ziren, rautz ontziak eta datu gehiago, eta orduan, informazio guzti horrekin, zer egin, Azkoitiko edo Iraurgiko ondare lekua izendatu genuen, horrean, ausarta, ausarta, eta, bueno, eta gero daude anekdota pila bat, ze horre egindako, ikusten duzue irudiak txintxilikatuta, eta, bueno, Bilbon bazegoen denda bat oso berezia izena zuen El Cajón. Eta orduan, El Cajón izena zuen, ze eskaparatean, hilero jartzen zuen bitxikeri bat, kajoi baten barruan. Eta orduan, jatetxe baten, Albia jardinen inguruko jatetxe batean, egin zuten dena apaindu irudi batzuekin txintxilikatuta. Eta arutza joan ginen esanez, bueno, hau eta hau nahi dugu. Eta zuek egingo dituzue, baina guk nahi dugu, hau adirazteko, bestea ere bai, eta, bueno, kostata, baina egin zituzten irudi guzti, hor dauden irudi guztiak. Hori egin zen hori dela 25 urte. Eta egia esateko, pasada denbora, baina oraindik, bai, ez da obsoleto gelditu. Bueno, hor ikusten, nola labea kanpaiaren asuntoa, bueno, lehioaria, bere markoak, bere dena, bestea, eta igotzeko ez dago errepiderik, ez dago modurik kotxez igotzeko, orduan, dena igotzen Bizkar gainean. Bueno, gero, barandilla horiek. Eso, Juanba, nola jarri dituzte hain barandilla, lodiak eta ez dakiz zer, bueno, aldatuko ditugu. 25 urte pasa dira. Aldatu gabe. Profesional ediozin. Hori izango da beste modulo bat, ez? Ez burdigintzaren moduloa, ez? Bueno, eta hor ikusten daia barandilla, Bueno, gauza bitxi gehiago daude, hor egurra jartzen, eta bueno, hor lanean, dena garbitzen, azkeneko ukituak emateko, hilobiak eta bere gauza jartzen, aspiradora pasatzen, irudiak txintxilikatzen, nundik jaso irudiak, ze Bilboko horiek eskatu zuten, egingo ditugu irudiak, baina zuek pasa informazio guztia. Zehatza, mesedez, eta horrela izan zen. Eta hau izan zen, azkeneko detailea, retabloa. Eske, aldarea bai, baina retabloa behar da. Eta da, trampantojo izeneko bat, margotuta dago, baina oso itxura ona dauka, eta ondo gelditu da, eta, bueno, txoine, ze argazki gehiago sartu ditut,
Bueno, zuek ikusteko nola gelditu zen momentu hartan. Ez? Eta gero ja, azkeneko detalia izan zen San Martin irudia igotzea. Ez? Eta, bueno, baina atzekoa hori, margotuta dago, erretaulo txiki hori, baina oso ondo egin zen, eta, bueno, lortu zen hori dena apaintzea. Eta, Munibet taldeak egin zuen, buelta osoan, historia aurreko erakusketa. Eta hor ere, Miel Saxieta izan zen, bueno, posible dute beraiek kontatzea nola izan zen, ze hor daude, 3 protagonista, Juan Mari, Xavier eta Josu. Eso kontatzioa. Niko estresote ginen da, kanpozetan nahi genuen azkenen hori, inauguro bertzala urrengo hori nahondik ere kartelak denak imprimitzeke, elezio batzu ziren, tarte hortan, eta hain presak egin ematen ziren guri baino, eta gau guztizen, arte txeni, donosti txeni bertzizikoena zen, eta gaupaz egin azkenin, agoratzen hau, Miel, koruko eskizetan lo aldi ditzen, eta buru botatan, txiskizetan, da, alamoz. Baino egin zen. Vale. Bueno, esan dagoa, lan hori, lan guztia, indusketak eta azterketak egin ziren testuinguru horretan, eta ja, hitzaldi honen azkeneko fasean sartuko gea, eta da pixka bat, 7. edo 8. gentilak egotea San Martinen, arrasto horiek zer erakusten dute, nola irakurri behar diren, ze salbuespen ikaragarri bada. Gipuzkoan garai horretako soldatu gutxi ditugu. Baina, erlijio aztarren inguruan daudenak, momentuz, denak dira, denek adierazten dute, ja, rito kristaua ugalduta zegoela. Bizkaian, Nafarroan, Araban, toki guztietan gauza bera. Lehen aipatutako 7. eta 8. mendeko kanposantuak, adibidez, Aldaieta edo Iruñakoa, hor jasotako, lurperatutako gorputzek eramaten dute beraiekin armagintza bilduma ikeragarri bat. Bueno, espata luzeak, lantza punta, ez dakiz zenbat, labanak, orduan, nola esaten da, armaos hasta los dientes. Izena dute nekropoli germaniarrak, ze jasotako ajuar guzti horiek erabat germaniarrak direlako. Baina germaniarritza erabiltzen dugunean, frankoak germaniarrak ziren, bisigotuak germaniarrak ziren, edo behintzat testuinguru horretan sartzen ditugu denak. Orduan, San Martineko errautz ontzi gentil horiek nola irakurri behar dira? Bakarrak dira, salbuespen izugarri bada eta pasa dira 30 urte eta oraindik ez dugu erantzun bat argitzeko zein izan den horren arrazoia. Jaso dugun guztia, hor adibidez ikusten duzuena da Irungo Santa Elena nekropolia. Eta hor lurperatuta errautz ontziak. San Martineko antzekoak, ia berdinak, baina erromatarrak. Eta, bueno, erromatar garaian, lehendabiziko mendean, 2. mendean, Konstantino 4. mendearen hasieran kristautu arte, beti gentilak. Eta gero ja Teodosio onartu zuenean, hortik aurrera, erromatar estatuaren erlijioa kristaua. Bueno, baina, salbuespen hori dela, beti daukazu,
hor zaude, adi. Bueno, adibide bat. Ez dira San Martinekoak, baina antzekoak. Hauek dira, jarriko izuet etiketa, ze justo orain, Erroman, antolatu dute erakusketa erraldoi bat Dazioen inguruan. Lehen aipatu dut, Dazia izan zela, gaur egun Erromania da. Danubio iparraldeko buelta hori, hortxe bertan zeuden Dazioak. Trajanok menperatu zituen, urre meatoki galantak eskuratu zituen lurraldearekin batera, eta historiak esaten duena da, urte haietan erromatar garaiko biztanleek ez zutela zergak ordaindu behar. Aberastu, botina oso aberatsa izan zelako. Justo, Dazia eta Dazioen inguruan erakusketa hori antolatu dute, eta ontzi horiek bitrina baten zeuden, eta horko etiketa esaten duena da, errautz ontzien kanposantuaren partea direla, eta hor jartzen du, 7. mendea, garai berekoak, eta italianoz idatzita dago, tali repertori sono legati alla presenza e alla affermazione degli eslavi. Orduan, eslaboak, justo 7. mendean, jarraitu zuten gorputzak erretzen, eta horren azalpena da, beraien izaera bultzatzeko edo goraipatzeko. Ze hor, egia da, nortasun kontu handiak daudela. Orduan, ez ziren, hori eman zen, imperioko testuinguru geografiko horretan, egon dira horrelako beste kasu batzuk, eta kasu honetan 1600 errautz ontzi azaldu dira. Gero, badago beste momentu bat oso interesantea, Karlomagno. Justo, Mahoma eta Karlomagno garaikideak izan ziren. Eta jarri dute hor lehen, musulmadarren, noiz iritsi ziren. Sajoien kontra 3 guda ezberdin izan zituen. Eta betik erabiltzen zuen aitzakia sajoien kontra egiteko zen gentilak zirela. Eta behartzen ditu, errausteari ustea. Baina jarraitzen zuten, eta kontra. Eta 3 guda pasa ondoren, azkenean, lortu zuen gainetik pasatzea. Inglaterran ere, garai berean, batzuek lurperatzen dute inhumazioa, gorputzak lurperatzen, eta beste batzuek ez. Orduan, salbuespen hori bai hemen ematen dela, baina Europako testuinguruan ez da hainbesterako. Gertatzen dena da, beste mundu batekin lotzen direla arrasto guztiak. Eslaboak, sajoiak, anglosajoiak. Orain ADN, paleogenetika ere zabaltzen ari da, eta segurazki aukera izango dugu gaur egun gorde diren hezur pusketekin ADN horren analitika egiteko, aber zer ematen duen. Baina, badugu beste datu bitxi bat, eta da, ontziak, lehen ikusi dituzuen ontziak, antza dute Dazioek egin zutenekin, baina aztertu egin dira sakonean, eta ontzi horiek egiteko modua da erromatar garaiko moduaren antzekoa. Orduan, ontziak egin zuenak kulturalki erromatar berantiarra zen.
eta gentila. Naiz eta justo horrelako ereduak edo sajoiak, edo angloak, edo dazioak, edo izan da. Bueno, jarraitzen dugu bide horretan, baina egia esateko merezi du ikerketak zabaltzea, baina, bueno, hori gure eskuetan dago. Zuek aukera duzuen, nahi duzunean San Martinera igotzea, eta hor dagoena ikustera joateko eta dastatzeko. Eta bakarrik falta zait, eskerrak ematea,